Hemen Artxanda mendian aurkitu zituzten atzo gaztearenak ziren hainbat jantzi. Ilunpetan ezkutaturik bizi dira gure herriko kronika beltzak. Eta gure lana izango da horiek argitara ekartzea. Gaueko irtenaldi baten ostean maite dugun pertsona etxera ez itzultzea gertatu ahal zaigun egoerarik latzenetarikoa da. Eta hori da, hain zuzen, Virginia Acebesen familiari bizitzea tokatu zitzaiona. Virginiak 19 urte zituen eta Bilbon bizi zen. Udazkeneko gau bateko ordu txikitan agurtu zuten bere lagunek azkeneko aldiz Unamuno plazan. Han galdu zen bere arrastoa. Zergatik ez zen etxera heldu? Zer gertatu zen Unamuno plazatik bere etxera dagoen 10 minutuko bidean? Galdera horien eta beste hainbaten erantzunak gaurko saioan ezagutuko ditugu. Prestatu zaitezte egiaren bazterrik ilunenak ezagutzeko, krimenik latzena ere uste baino gertuago egon baitaiteke. Goizean goizetik ari dira Virginia Acebes de la Huerta gaztearen bila Artxanda eta Abril mendien inguruan. Lagunak Algortaran joan zirenean, berak ez zuela metroa hartuko esan zien, oinez joango zela. Izan ere, Virginia Ollerias auzoan bizi da, Bilbon. Une horretan igande goizaldeko 3:00 galdu zen Virginiaren arrastoa. Pues mi hermana era una persona que era bastante responsable. Siempre estaba estudiando. A mí me llevaba 2 años, ella tenía 19 años, yo tenía 17. Y era la típica persona que podías confiar en ella siempre. O sea, era súper buena hermana, la típica hija modelo que podías encontrarte. Neska normala zen, larun batero bezala lagunekin atera zena gauean, baina ez zen etxera itzuli. Hacía mucho frío, la verdad que hacía un día, me acuerdo, malísimo, estaba nevando, hacía frío, llovía. Y me fui a casa y justo me crucé con ella, que ella se marchaba. Le dije, ¿dónde vas? Digo, se hace malísimo. Digo, no salgas porque es que no me hace ni la pena. Y bueno, se medio mosqueó conmigo porque le dije que se quedara en casa, me dijo que yo no tenía que decir lo que tenía que hacer y se marchó. Dije, joder, y me quedé como en plan de, encima se enfada conmigo. O sea, es una sensación un poco agridulce de aquel momento. Esa noche mi madre se levantó sobre las 6, 7 de la mañana y fue al cuarto de baño y encontró que estaba el bote de las lentillas y que había el bote que no estaban las lentillas dentro. Entonces fue cuando se extrañó. Se extrañó y se asustó. Dijo, algo ha pasado porque no es normal. O sea, la hora que es no ha llegado. Y fue como, no sé, si fue una premonición o qué, pero a mi madre le dio algo que, pues eso, que al final nos hizo poner la alarma ya en el cuerpo. De hecho, yo estaba durmiendo, vino mi padre, me despertó diciéndome que mi hermano no había vuelto a casa y que algo había pasado. Kontuan eduki behar da, emakume bat desagertzen denean, da horren bestez eta horrelako egoeratan inorra bisatu gabe, gau giroan eta bada alarmista pentsatzea indarkeri matxistako biktima izan dela, baina eske estadistikoki biktima izan baldin bada, ziurrenik indarkeri matxisteko biktima izan da, emakumea dalako. Virginiaren familia aztoraturik dago. Lagunei deitu diete,
Unamuno plazan ikusi zuten azkeneko aldiz. Mugikorrera deitu dute, baina ez du erantzuten. Ez ginen hasi berehala bilatzen. Garai hartan salaketa jartzeko adin nagusikoei esaten zitzaien familiakoei edo ezagunei gutxienez 24 ordu itxaron marzala. Gaur egun hori aldatu egin da, konturatu gara lehenengo orduak beti garrantzitsua direla, eta orduan lehenengo momentutik ja salaketa jartzeko aukera dago. Pues insistimos en el teléfono, venga a llamar, y al final decidimos ir a la comisaría. Y al ir a la comisaría le dijeron que hasta que no pasan 24 horas no puedes denunciar la desaparición de alguien. Y nada, al final se marchó para casa y de la que vino a casa le volvieron a llamar de que fuera a la comisaría. Entonces fue a la comisaría y le dijeron que habían encontrado la ropa, creo que era, y que podía poner la denuncia porque ya había indicios de que había pasado algo. Zerbait gertatu zaio. Virginia ez da oraindik agertu, baina bai ikerketa bideratuko duen zerbait. Ordu batxutara hartxandan lekuko batek edo pertsona lagun batek aurkitu bere arropa mendian eta horrek eragin zuen dena astea, dena bultzatzea. Cuando volvió mi padre a poner la denuncia, ya intuíamos que algo había pasado, porque ya entró, me acuerdo que entró por la puerta de casa, medio llorando, diciendo que nos habíamos quedado sin ella, que algo le había pasado, porque habían encontrado la ropa tirada en un monte. Y ya fue cuando ya pues, empezamos a movilizarnos porque ya sé que había que encontrarla fuera como fuese. Artxanda, Bilbo inguratzen duten mendietako bat da. Bilbotarrentzat arnasgunea da. Mendizale bat izan zen Virginiaren jaka eta bidai txartela aurkitu zituena. Errepide ondoan aurkitu zituen, baina ez zeuden edozein modutan utzita. Arropa zegoen tolestuta eta ondo jarrita argindar baten azpian, ez? Horrek supatzen zuen norbaitekan utzi zuela eta berak ez zuela utzi hori fijo. Gogatu egiten du pizka bat nondik bilatu, nondik ikasti bilatzera, eta bestalde hori, genekien berak galdu ez zuela egin, norbaitekan utzi zuela, berak edo beste norbaitek, baina susmagarria esan. Arropa erazeatz batean aurkezteak informazio desiente ematen digu erasotzailearengan. Alde batetik, biktimarekin zerbait egiten ari dela, hau da, bere menpekoan duela eta guztiz deshumanizatu duela, hau da, objektu bezala ikusten dugu, ez pertsona bat bezala, eta bestetik, poliziarekin edo ertzaintzarekin jolas hori duela, ezta? Provokazio puntu hortara iristen da, esanez Virginia nere menpekoan dago, ez dakizuen nun dagoen, baina badakizuen zerbait gertatzen ari zaiola edo gertatu zaiola. Virginia onik aurkitzeko probabilitatea oso txikia da. Pues que se la han llevado. Que se la han llevado y que nos tememos lo peor. Baina bere objektu pertsonalen aurkikuntzak bilaketaren eremua murriztea ahalbidetu du. Virginiaren bilaketa protokoloa desagertutako egun berean jarri da martxan. Lagun eta senideak ere batu dira bilaketara. Virginia aurkitu beharra dute. Ezin dute beste egun bat pasatzen utzi. La verdad que había muchísima gente buscándola. Gauza esan, jende asko hurbildu zala, familia artekoa, lagunak eta prentxan iragertu zen, irratian, orduan hartzen da zegoen jendez gainezka, denak bilatzen eta denak ia zozera arkitzen genuen. O sea, no íbamos a descansar si no aparecía el cuerpo. Bilaketa aurrera doa, ertzainak eta herritarrak batera ari dira. Ez da lan erraza. Aurreko gauean gaztea desagertu denean, sekulako elurtea bota du hirian. Mendi osoa zuri-zuri dago. Bitartean, Eduk bere arreba hirian ere bilatzea erabaki du. Pues decidimos empezar a poner carteles para ver si la encontrábamos. Lo que tenemos es una esperanza de que alguien la encontrara. O sea,
No sé si de que alguien fuera por la calle y la viera andando, que igual que le hubiera pasado algo, que alguien la habría cogido y le había intentado hacer algo y se había escapado. Yo tenía la esperanza de que en algún momento la íbamos a encontrar. Bilbon goiz gautu du azaroko igande arratsalde honetan, eta bilaketa bertan bera geratu da. Virginiaren aurpegia Bilboko txoko guztietan dago, baina bere berririk ez oraindik. 15 ordu daramatza desagerturik. Nola ulertarazi familiari protokoloak bilaketa bihar goizer arte gelditzea agintzen duela. Zaila da, senidea lurrak jan balu bezala desagertu zaion familiaren azalean jartzea. Ez jan, ez lo, ez da ia arnasa hartu ere ezin duen familiaren azalean. Gau amaigabe baten ostean, heldu zen asteleen goiza, eta arekin batera, ertzantzaren deia. Sí que es cierto que al final nosotros veíamos estos casos y lo ves por la televisión y tú te pones a pensar y dices, oh, pobres, pobre familia, pobre gente. Pero también te pones a pensar que eso no te va a pasar aquí. O sea, que como que es algo muy extraño, que eso pasa, pues yo que sé, en Madrid, en Barcelona, en sitios así, o yo que sé, en pueblos muy pequeñitos, pero que aquí es imposible que pasara. Hasta que de repente te pilla por sorpresa y te pasa. Biharamunean bilaketa brigadak berriz ekin dio. Egun osoa eman dute Artxandan inolako berririk gabe. Arratsaldean elurra urtu da, eta susmorik txarrenak agerian utzi ditu. Ese día íbamos mi padre, mi tío, un amigo de mi tío y yo. Y me acuerdo que íbamos mi tío y su amigo por el lado izquierdo y mi padre y yo por el lado derecho. Mi tío empezó a gritar que llamáramos a la policía y nos giramos y le vimos sin la chamarra. Y había cogido y había tapado a mi hermana para que no la viéramos. Nos agarró a mi padre y a mí y nos tapó para que no la pudiéramos ver. Y es lo que evitó que nos lleváramos, ese malo recuerdo. Errepidetik 9 metrotara zegoen, mendimagalean eta Bilbo alderako isurialdean. Erdi biluzik zegoen eta aiztokada asko zituen gorputzean, batez ere Urarraldean eta Estarrian. Virginia modurik okerrenean agertu da. Indarkeria bortitzaren zantzuak ditu gorputzean. Lehen begiratuan sastakada mordoa atzematen zaio. Nork egin dezake horrelako zerbait. Eta zergatik? Labankada zenbaki eta agresibitate horrek aurkezten diguna da, berak biktimarekin nahi duen egingo duela, eta ez dagoela ezer berak egin dezakenik bide hortatik ateratzeko. Psikopatia ikusten da, oso sakona eta oso importantea. Heldutasun falta, bera da ume antzeko bat kapritxosoa. Frustrazio txikienak bere barrun esplota egiten dugu. Orduan, errazio da brutala. Zer beste persona berarentzat ez da importante, ez da personia. Bere oinak ez zeuden lukastuta, elurrik basokan gainean, baina arropak garbi zituen, ordan zalantza asko izan genituen hasieran, egile bat zan bakarrik, edo bi, edo hiru, bertan gertatu zen egintza edo beste toki batean eta geroan utzi zuten, zalantza asko zeuden hasieran.
Virginia Acebes de la Huertaren gorpuari autopsia egiten eman dute goiza hemen, Basurtuko ospitalean. 24 ordu Virginiaren bila ibili ondoren, atzo arratsaldean aurkitu zuten gorpua Artxandan indarkeria arrastoekin. Bularrean hainbat labankada zituen. Oraingoz ez da datu gehiago ezagutzen, epaileak kasua sekretupean jarri baitu. Hilotza altxatu eta autopsia egiten dioten bitartean, ertzainek ikerketa abian jarri dute. Eta betiko galdera, nondik hasi? Hay que rastrear varias zonas. Donde aparece muerta, primero donde aparecen las prendas, aparece muerta, pero también donde desaparece. Porque sabemos dónde aparece, pero no el camino que le deriva hasta allí. Bueno, leku oso bakartia zen, bai, naiz eta errepidea inguruan egon, edo errepidetik 9 metrotara egon, han ez egon inolako argirik, inolako etxe bizitzarik, eserrez. Osea, zen mendia. Al principio es que, quiero hacer este inciso, pensábamos que podía ser que no hubiese sido en el lugar donde apareció el cadáver, el lugar donde se produjo el crimen, ¿no? Que la pudiese haber llevado solamente una persona si la había tenido que trasladar del lugar. Porque estaba todo muy limpio. Claro, había nevado. Todo eso había limpiado mucho, ¿no? Pero teníamos la sospecha que habían sido podido ser 2 personas o 3. Autopsiak emaitza lazgarri bat utzi du. Virginia bortxatu egin zuten hil aurretik. Autopsiak nahiko zehatza izan zen eta bueno, datu berezi batzuk eman zituen, nondik jaso zituen aiztokada, zein aldetan jarri izan egilea, zeintzuk izan ziren lehenak, basamakoak, gero besteak, bularrekoak, zenbat jaso zituen, izugarri piloa izan ziren, 45 gorputzan eta beste 6 mendik, eta horretariko bai 8 edo hilgarriak. Lehenengo pentsamentua doan eskatoaz, eta esaten zelako sufrimientua, hori lehenengo gauza. Seguro, sufrimientoaz, familiaz, bere amagaz, bere danaz. Eta gero, bigarrena da, nork egin du hau. Eta ikusten duzu, monstro bat. Argi geratu zen, alde batetik, hori. Aiztokada ugari izan zituela, horrek eragin ziola zokipo bulimiko bat, odola galdu inzun eta azkenean organoak ez zuten funtzionatzen, eta hile egin zen, eta aurretik ere agresio sexual bat jaso zuela. Kontua zein da, ezta? Gizon honek plazerra sentitzen zuen bortxatzearekin eta Virginia hil zuen Virginiak ez testifikatzeko eta lekukoan izateko. Nik uste dut kasuaren larritasunari begira eta brutalitateari begira eta gonden indarkeria maila dela eta nik uste dut 53 labankadak izan nahi dutela bai zeukala plazerrak puntu bat hiltzean ere ez bakarrik bortxatzean. Empatia momentu horretan da 0. Virginia berarentzat momentu horretan ja ez da persona bat, da geuse bat. Eta geuse horrea zein leke nik gure dutena. Eta horretik egiten du hori. Igual bide batez erabaki zuen hiltzea, ez da, eskutatzeko, egin zuen eskutatzeko, baina beste erabatetzuk ere badaude hiltzeko. Eta hil zituen eran eta modus operandiari erreparatuz, nik uste dut nahiko argi geratzen dela, plazerra sentitzen zuela hiltzean ere. Hor zegoen plangintza bat, hor zegoen kaza. Berazen kazador momentu horretan. Kasuaren brutalitatea eta ikaragarritasuna kontuen eukita, zenbat labankada sartu zizkion, zelako preparazioa izan zuen. Oso arraroa da, hau lehenengo delitua izatea. Hau ikasia dago. Ez da lehen aldia izan, zerbait dago atzetik, ez dakit zehat-mehat giza hilketa izan zen, baina igual bortxaketaren bat bai, erasotxeren txiki bat bai, familiako norbaiti edo, baina nonbait ikasia dago eta eskalada hori eman da, ze oso arraro da lehen aldian horrelako brutalitatezko delitu bat burutzea. Virginiaren jaka eta bidai txartelak aurkitzea izan da
ikertzaileei gertaera lazgarri baten aurrean daudela pentsarazi dien lehen evidentzia. Hurrengo egunean, gorpua aurkitzeak beldur guztiak baieztatuko ditu. Handik egun gutxira iritsi ziren autopsiaren lehenengo emaitzak. Baina ez dira ikertzaileek nahiko luketen bezain argigarriak izango. Oraindik ere, galdera asko daude. Virginia agertu zen tokia izan altzen krimenaren eszena. Hala, beste leku batean hil eta haraino mugitu zuten. Eta hiltzailea bakarra zen edo laguntzaileak izan zituen. Gauza gutxi dira jakinak. Virginia bortxatua izan da, ebakia du jugularrean, eta 14 zentimetro baino gehiagoko aizto batekin 50 bat zauri ditu. Horretaz gain, forenseek semen hondarrak aurkitu dituzte eta haren DNA atera dute. Baina bada beste zerbait. Virginiaren jertxean animalia baten hilea azaldu da, txakur batena. Aurkikuntza horrek poliziak nahastuko ditu, baina bere biziko garrantzia izango du aurrerago kasuaren argiketan. Txakurra bilatzen hasi ginean, hortik lortzen genuen egilearekin ematea. Eta inguruko txakur guztiak aztertu genituen, txabolakoak, txabolatakoak, baserretetakoak. Ertzaintzako taldea buru belarri dabil ikerketan, baina bidean topatzen dituzten arrastoek ez daramate inora. Baina gertakizun hauen argitze prozesuaren moteltasuna salatu nahi dugu. Asteak aurrera doaz, eta horiekin batera hilabeteak. Euskal gizartea oso arduratuta dago. Hiltzaile eta bortxatzaile bat aske dago. La gente empezó a tener miedo. Fue un caso bastante mediático al final. En el funeral ya se vio toda la gente que vino a arroparnos. Y es cierto que creó un precedente. Beldurra eta segurtasunik eza agerikoak dira. Gainera, hilabete batzuk lehenago Laura Orue gaztearen hilketa bortitza gertatu zen. Oraindik ez dute argitu. Genekien, hilabete batzu lehenago ere, Laura Orueren gorpua hartu zela, eta ja bazirala bi kasu, eta horrek presio txiki batek egiten dio, gaiari. Azkenean, bi emakume gazte, Bizkaian, Bilbotik hurbil biak hiltzea, eta beste pentsatzeko modu bat ere ematen du, eta presioa hor badago bai. Con los datos tenemos podemos asegurar, o por lo menos al 99,9%, de que no tienen nada que ver uno con el otro. En cuanto a los posibles autores. Erasotzailearen modus operandia ikusita, ez zegoen inolako dudarik berriro gertatuko zela momentu batean edo bestean. Azken batean, gaua erabiltzen zuen erasotzeko, bortxatu eta 50 labankada baino gehiago eman zizkion Virginiari, eta nor darama soinean 14 zentimetroko laban bat, ezta? Azkenean, ertzainek atxilotu ezean denbora kontua zen berriro erasotuko zuela. Normala da beldurra izatea, ze gizona baldin bazaren eta kaletik mozkortuta baldin bazoa zen, zure arrisku handiena ez da bortxatu izatea. Aldiz, emakume baldin bazaren, zure aukerarik handiena da bortxatu izatea. Ez da lapurtu izatea edo jipoi bat jasatea, baizik eta bortxatu izatea. Yo en aquellos momentos tenía una hija de 7 años. Sí que se te produce una cierta ansiedad, porque recuerdas un poco todo lo que supone para una familia perder a una hija y perderla de esa manera. Pues esto marcó al final, marcó a la familia bastante. Yo para mis padres no quiero imaginarme, como padre que soy, no quiero imaginar lo que es perderte a un hijo ahora mismo. Y para mí al final, con 17 años, perder a tu hermana de 19 era brutal. O sea, era la persona que tenías de confianza, que de hecho
ya te digo, es que yo muchas veces salía con ella de fiesta. Entonces para mí era como, joder, era una más en la cuadrilla. Y era muy difícil al final, el hacerte la idea de que al final ibas a llegar a casa y que no estaba. O sea, para mí era imposible. Yo, de hecho, es que al final casi que pedía al final que nos cambiáramos de casa porque no podía ni entrar en casa. O sea, yo entraba a casa y decía, a ver si está. Y no estaba nunca. Virginia Acebesen hilketaren ikerketa ez atzera ez aurrera dago. Desagertzetik 7 hilabetera ordea, kasuko ertzainen eta epailearen arreta bereganatu zuen zerbait gertatu da. Virginiaren kasua gertatu eta 7 hilabetera, 2000ko ekainean, beste kasu, antzerako kasu bat izan genuen Bilbon, ezta? Llega una denuncia, un hombre en la calle Iturribide que intenta meter por la fuerza a una chica agarrándole de los pelos a una furgoneta. Interviene la Ertzaina, agentes de la Ertzaina, y le detienen. Reconoce que sí, que ha intentado meter a esa chica en la furgoneta y que su objeto era violarla. Iratxe izeneko neska gazte batek salaketa jarri du. Ertzainen harridurarako Virginiaren antz handia du. Bueno, nahiko logikoa zen pentsatzea, begila balitekela berdina izatea, ez? Azkenean, hori, aldezarra zen, Bilboko aldezarra, goizaldeko ordu txikiak, emakume bat gaztea bakarrik, erabilitako indarkeria ere, azkenean datu asko zeuden, ekintza biak egile berdinak izan zituenak, ezta? Él dice que la ve también sobre la Plaza de Unamuno y cuando se despide de 2 chicos con los que iba, tira para Iturribide. Entonces él sube por Prin y se pone unas escaleras que tienen acceso a la calle Iturribide, deja ahí la furgoneta, así como en un lugar estratégico para poder cogerla a esa chica, pero son las 5 de la mañana. ¿Qué ocurre? Que hacía calor. La gente tenía las ventanas abiertas, se oía una chica gritar. Iratxeren kasuan, claro, ez zuen lortu eta gertatu zena zen, osoko jende asko urten zala kalera, horietako batek matrikula hartu zuen, ibilgailuko matrikula puntatu egin zuen. Goizan, Iratxek salaketa jarri zuen, esaten zien ikerlari, berak argi zeukala, kotxe horretan sartu ezkero, ez zela handik irtengo. Suertez, Iratxe libratu zen, baina bere intentzioa zen gauze berbera egitea. Droga bezala funtzionatzen dago, ezta? Eragina egiten dozta, momentu bat zengatik lasai nau, eta heltzen da puntu batera nire dosia berriz behar dutela. Horregatik, gizon honek berriz erasotu ban beste emakume bat. Beste datu berezi bat, edo garrantzitsua guretzako ere, zan, berak ikusi inzola barruan txakur txiki bat. Orduan, junginean bere lantoki ingurura, eta arratsalde hortan, ostiralean, bertan, atxilotu egin gendun, Emakumeak emandako informazioa baliatuz, ertzaintzak berehala atxilotzen du susmagarria. Luis Gabriel Muñoz Izquierdo du izena. 24 urte ditu eta sopelan bizi da. Acebesen kasua daraman taldeak salaketa txostena irakurri eta gertakaria ezagun egin zaie. Unamuno plaza, txakurra, bahiketa saiakera, ikusia dute hori guztia. Gainera, emakumeak 18 urte ditu eta Virginia Acebesen antz handia. Agian, hiltzailea aurkitu dute. Begaren kasuan, bera agertzen da mailu bateaz. Hor, impulsibidadea eta momentua importantea zen, momentu horretan. Igual, gau horretan ezaun prest hori egiteko, baie, dana mogitu zen eta berak pentsaio berriro ingot. Ja, bajau la guardia. Agenteak furgonetaren miaketan egongo dira. Luis Gabriel bertan egongo da, bere punki txakurra alboan. Lortuko aldute agenteek Virginiaren heriotzarekin zerikusia duelako frogarik. Bera bada hiltzailea, ezin diote alde egiten utzi. Por instrucción 6 sí que le pregunta sobre unos datos, por dónde suele andar, niega que anda por Artxanda, pero la novia dice que sí, que a veces van a Artxanda. Nik uste dut beraz zegoela edo ibili zela hortik, leku hon bat topetan gente ikusteko. Una serie de evidencias que nos hacen creer que
ha sabido de ese caso. Egunean zehar, kamuflatuta zegoen, dana normal. Gizon honek emakumeekiko ez dauka empatiarik. Ordan, ezaugarri psikopatikoak baditu, baina ezin da psikopata bat izan ze gizonekin ez zaio berdina gertatzen. Gizonekin empatizatzen du, berdina kontsideratzen ditu eta ez ditu erasotzen. Aldiz emakumeak bai. Orduan kontuan eduki behar dugu, agian indarkeri matxistaren aurrean gaudela eta agian arazo honen sustraiak uste ditugunak baino asko sakonagoak direla. Luis Gabrielek 2 hilabete igaroko ditu ziegan iratxeren bortxaketa saiakeragatik. Irtendakoan, ertzainak gertutik jarraituko dio. Oraindik ez dakite bakarrik jardun zuen edo laguntza izan zuen. Un amigo nos dice que sí que es cierto que el 22 de noviembre, cuando se estaba todavía buscando a la chica, ellos van por Archanda. Que si tienen que hacer en el trabajo anterior una entrega, un reparto, pero nos ponemos en contacto con el jefe que tenía y dice, no nos consta que tuviese que hacerse un reparto ese día en Archanda. Luis Gabriel laneko ibilbidea aldatu zuen bertatik pasatzeko, eta hor esan dezakegu bilatzen zuela bai errepikapenaren gozamena, bai nartzisismo puntu horretatik kontrola nahi zuela, jakin nahi zuela zintzen poliziaren aranorakoak, ego hori ere elikatzen ari zen momentu horretan. Beak ikusten baitzuen ondo zijoaztin edo ez zijoaztin, gorpua nun egon zitekeen beak bazekien baino besteek ez. Y ese amigo nos da esa información de cosas que ha dicho Luis Gabriel. El amigo no se da cuenta que era un compañero de trabajo, ¿no? Y entonces empieza a enlazar y declara ante la Archaña que a veces quedaban en un bar de Archanda. Y que sí que es cierto que él tiene una información de ese caso. Y que está como preocupado por ese caso. Bat, arrezkoa gustatzen jako, hortik pasatzean morbo moten dugu. Bi, hortik pasatuko da eta inore eta ere ez da konturatuko. Eta horrek emoten dutzo konfiantza. Ze gero leku horretan be, edo leku horrera joan zen bere neskalagunaz, bere nobiaz. Hori zen invisibilidade behi lortzeko. Bera da omnipotente. Eten dut gure dana inor bestea enteratzen, noa gure duten leku ere inok ere ez da uste esaten ezebez, eten dut nik gure dutena. Ertzainek 2 kasuak lotuko dituzten frogak behar dituzte. Luis Gabrielen laneko furgonetaren miaketan txakur baten hile laginak aurkitu dituzte beste batzuen artean. Como ya se había hecho una diligencia en la otra furgoneta, entonces allí se habían encontrado restos de pelos de animal. Y en la ropa de Virginia había restos de pelo de animal, que era un color canela en ambos casos. Azkenean erabaki nuen atxilotzea, eta ja, miaketak eskatzea, bere etxea miatzeko berriro, beste bidgailuare miatzeko, ze aurrekoan iratxeren kasuan esan miatu, bere basokan polo bat, eta bidgailu hori bere miatzeko, eta ia horti lortzen genuen bere, baina froga erabakigarri fuerte bat. La detención del presunto asesino de la joven se produjo ayer a la 1:30 de la tarde en Erandio. Inmediatamente después fue trasladado... Virginiaren arropan eta kangu furgonetan topatutako txakurrileek DNA berbera daukate. Baile-paileak eta baita ertzainek ere argi daukate Luis Gabriel Muñoz Izquierdo dela Virginiaren hiltzailea. Esta detención se produce justo cuando apenas falta una semana para que se cumpla el primer aniversario de la muerte de Virginia Acebes. Edu Acebesek jaso du azkenean urtebetez itxaron duen deia. Yo me acuerdo que ese día estaba en clase, el día que le van a detener, y me llamó la policía y me dijo, Edu, vete para casa. Dice, vete para casa, estate con tus padres y en poco os informamos. Esa misma mañana o tarde vinieron y nos dijeron que habían detenido a alguien. Sentimos, la verdad, un alivio bastante grande cuando nos enteramos que habían detenido a alguien por el hecho de saber quién era. Él involucra, bueno, sabemos que había involucrado en el otro caso a dos amigos, y entonces hacemos una entrada de registro en el piso de un amigo. No encontramos nada, vale. Pero
a él los dos coches se le requisan, es decir, el Volkswagen y la furgoneta, la Renault Kangoo. Beraren autoaren miaketan, Luis Gabriel hilketarekin lotzen duten froga argiak aurkitu dituzte. Miaketak egiten ditugu, hartzen ditugu horrek zigarrokinak poloan, eta txakurren hilerak, eta zenbait aztarna, eta horretanak aztertzera eramaten dira zientifikara. Autoko laginek Virginiaren gorpuan aurkitutako laginen DNA-arekin bat egingo dute. Horrek zigarrokinak edo koliak eman zian aztertzera, eta gero bai eman zuen positibo Virginian gorpuan agertu zen semenarekin. Behin atxilotuta, ertzainek galdeketa egin diote. Luis Gabriel ez da bere egoeraren larritasunaz konturatu, eta agentei adarra jotzen hasi da. Deklarazioan eskubideak irakurri ondoren, esan zuen ez zuela hemen deklaratuko, epaitegan ningu zuela. Horrela geratu zen gauza, bitartean gu prestatzen ari ginen, miaketak egiteko eskaerak, bere etxea bizitza registratzeko eskaerak, gauza zen urrengo egunean, nio bera hemen zegoen atxilotuta, eta esan zigun deklaratu nahi zuela. Berak aitortu egin zuen, berak zelan lagun batekin zikolak bere kotxean, Virginia ikusi zutela, eta kotxean indarra sartu, eta hartxandara eraman zutela, eta berak bortxatu egin zuela, baina gero berak kotxera bueltatu zela, eta bere laguna geratu zela berarekin, eta ezekila segertatu zen. Orduan, hilketaren errua besteari bota zion, eta bera bakarrik bortxatu egin zuela. Ellos en principio pensaban que había alguien más también, por lo que le estaban diciendo también él. Yo también, cuando me dijeron que solamente era una persona, pensé que no podía ser, porque mi hermana era una persona que era alta, era fuerte. Entonces yo decía, una persona sola, a mi hermana no le hace esto. O sea, imposible. Poliziak ez du baztertu, atxilotuak laguntzaile bat izan zuela. Egun horretan bertan atxilotuko dute, Luis Gabrielen arabera, Virginiaren hiltzailea dena. Bestea, etorri zenean, esan zuen, berak ezekila honetaz ezer, bai egon zala tipo honekin egun horretan, baina gero bere etxera jontzela eta besteak gelditu zela. Provokazio puntutik asko jokatzen du poliziarekin, jolas hortan, harrapaketan bezala, zuek ezakizuen ni naizela, zuen aurrean jartzen ari naiz, eta zuek baino hobegoa naiz, azkarragoa naiz, horrekin jolasten du. Nagusitasun eta segurtasun eta harrokeri puntu horretatik. Eta hurrengo egunean, berriro esan zigun, deklaratu nahi zuela. Bazekien berak lagunare atxilotua zegoela. Orduan deklarazio berri bat hartu genion, eta deklarazio horretan dena kontatu zigun, zelan hartu zuen Virginia, nola eraman zuen gora, nola bortxatu zuen, gero zelan hil zuen, erabilitako aiztoa ere zelan bota zuen errepide bastarrera, Mendima galera. Arropa ikusi zuela bertan zegoela ondino eta han zelan utzi zuen, dena, detai guztiak eman zizkigun. Hori guztia nahikoa ez, eta Luis Gabrielek Virginiaren hiltzaileak bakarrik jakin zezakeen zerbait kontatu die. Erasoaren une batean, Virginiak lentila bat galdu zuela. Virginiak lentila falta zuen, ez? Eta hori gerora egiaren, edo ustezko egiaren deklarazioa jaso genuenean, berak emandako informazio hori ezekin inor gehiago. Eta berak esan zuen, bere momentuan, kotxean sartu zuenean, berak esan ziola Virginiak berari lentile bat galdu zuela. Hori berak bakarrik jakin behar zuen. Luis Gabrielek psikopatia ezaugarriak zituela ordon eta argiago geratzen ari zen, azken batean dana oso ondo planeatuta zeukalako. Virginiaren erasoa agian ez zuen Virginia bera bilatzen, baino bai pentsatuta zeukala larun bat gau batean neska bat baitzen saiatuko zela. Epailearen aurrean ere, bere burua erruduntzat jo du. Orain aldiz, agenteekin baino askoz ere jarrera hotzanagoa izan du. Sí que es cierto que aparece ya como más con la cabeza más gacha, porque coincide que él había dicho en la declaración del otro caso por el cual a nosotros nos daban pistas, de que él cuando ve a una mujer, no se siente algo en el cuerpo y tiene que ir a por ella.
berak onartzea burua galtzen duela emakumeekin ezin dela kontrolatu, da ikusten dituelako emakumeak gutxiago direla, ez dituelako berdin bezala konsideratzen, eta hori dela eta ez daukala dudarik, ez da, erasotzeko edo zalantzarik emakume hauek erasotuak izateko. Pero en el momento que hacemos la inspección o la diligencia de inspección de los vehículos, él estaba más crecidito. ¿Y qué ocurre? Que en esa diligencia, las 4 personas que teníamos que estar allí presentes, éramos 4 mujeres. Entonces nos mira como bajito de altura, pero alto de miras. Es decir, como diciendo, y no me pilláis ni por nada, yo no soy. Uste dozela mutilez handi bat zen fizikoki, igual komplejoran bat be, egon leike edo komplejo hori urte askotan bere lana egiten egon zen, bere barruan, akto honeaz, berak lortzen du faltaiakona, bera da importantena, berak manejatzen du situazio guztia. Pero luego ya se viene abajo. Y en la declaración cada vez se viene más abajo. Ertzaintzak harrapatu du urtebetez bilatu duen hiltzailea, baina oraindik ez zaie galdera guztiei erantzun. Badago bat, Virginiaren gorpua ikusi zuen orok jakin nahi lukeena. Zergatik sastakatu zuen 53 aldiz. Berak pentsatu zuen engainatu izan zala, biktimak berarekin jolastu zuela, ez bera, biktimarekin. Eta orduan haserretu egin zen. Bere ego hori, bere nagusitasun hori, bere eszena eta biktimaren kontrol hori etzeukala ikusi zuenean, haserre guztiz, ukabilkadak eta labankadak eman zizkion biktimari. Eta bertan ikusi dezakegu nartzisismoa baino gehiago psikopatia bat aurkezten zala. Bera, egertzen du ofensa terrible bat. Eta orduan ofendidu egin doztu zelez, zigortuen berzaitut. Eta zen da zigortzen, hiltzen kutsillo bateaz edo zen gauzeaz. Eta ze gertatu zen hilketako armarekin? Guk aiztoa ez genuen aurkitu, naiz eta bilatu oso gogor bilatu genuen berak azaldutako tokian, baina ez genuen aurkitu eta poltsoa ere ez genuen aurkitu. Segurazki kontainerretik sakarra botatzen den tokira jungo eta han desagertu. Akusatuaren deklarazioarekin hasi da epaiketa. Luis Gabriel Muñozek ukatu egin du epaitzen ari diren gertakizunetan parte hartu zuenik. Esan du, kasua ikertzen zuten ertzainen mehatxuek bultzatu zutela erruduna zela esatera. Virginiaren hilketaren epaiketa 2002ko urriaren 14an izan zen. Krimena izan eta 3 urtera. Frogarik sendoena ertzaintzaren arlo zientifikoko peritoek ekarri dute. Eurek aztertu zuten akusatuaren kotxean zeuden zigarro puntatan aurkitutako ADN-a eta Virginia Acebesen gorpuan zegoen semenean aurkitutakoa. Biak neurri handi batean bat datoz, errore maila 500.000 milioitik batekoa baita. Yo le vi en medio lado, no le vi la verdad de frente. Sí es cierto que yo decía que al final me parecía que era un chico bastante normal, que, claro, cuando ya te enteras de cómo fue todo al final, puedes entender que al final la gente con miedo puede reaccionar como reacciona. Porque yo estaba seguro que al final que si esa persona se encuentra con mi hermana de frente y sin navaja, no le hace eso a mi hermana. Nik uste bera zela paziente bat, trastorno de personalidad, potente bateaz, narcisistas eta psikopata bat. Berak ez deu personalik ikusten deuz gauzak. Eta ez dekie derechorik. Jo, eta kontuan uki behar da, ez da, iratxek ez bazuen ies egin eta ez bazuen ies egitea lortu gizon honen jarraituko duela emakumeak hiltzen, ez da? Eta hor bai izango zela sereko hiltzaile ofiziala. Cambió bastante la vida en el sentido de que se apagó. Yo me acuerdo de algún año, igual Navidades, pues eso, cenando un plato de jamón, un poco de vino y entre las campanadas y a dormir. Al final dices, bueno, que acabe el día, que empiece otro y ya está. Yo, por ejemplo, sigo teniendo miedo hoy en día. O sea, soy una persona que no aguanto los sustos. Te vuelves más protectora al final, con tus hijos, con la gente, es como...
Yo al final descubrí con el tiempo, con terapia, que lo que yo no pude proteger a mi hermana o cuidar a mi hermana, lo intento hacer con todo el mundo. Posible alda horrelako pertsona bat bergizarteratzea. Kartzelatik urtetzen denean, ikusiko dugu. Ze eratatzen den, nire uste eta psikiatria inguruko lan guk dakigunez, ez dira aldatzen. No deseo mal a nadie, hizo eso en su día, pues que pague por ello al final. Sí es cierto que he preguntado alguna vez si sigue en la cárcel, sí, porque al final, más por miedo yo creo que por otra cosa. Si tengo algo que echarle en cara o recriminarles al final es que me haya arrebatado a mi hermana. Creo que hubiera sido una tía fantástica y que echo mucho de menos su voz. Eso sí. Echo menos su voz, su risa, el jugar con ella, el no sé. Y el no poder volver a contar con ella. Luis Gabriel Muñoz Izquierdori 10 urteko kartzela zigorra ezarri zioten Virginia Acebes bortxatzeagatik. Eta beste 20 hilketa eta azpikeriagatik. Mugarria markatu zuen kasua izan zen hau. 80ko hamarkadan oraindik ez ziren hilketa matxistak kontabilizatzen. Eta Virginiaren kasua bezalakoek bere biziko eragina izan zuten egoera aldatzen hasteko. Ulertzeko emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna ezinbestekoa zela horrelako feminizidioekin bukatzeko.